Gobernu Kontseiluak Arabako landa etxebizitzaren foru planaren parte hartze prozesua eta diagnostikoa egiteko kontratuaren esleipena onartu du. Lan honen helburua da Arabako landa inguruneko etxebizitzen egoerari buruzko diagnostiko zehatza izatea eta kuadrilla bakoitzaren errealitatera egokitutako ekintza plana zehaztea. Bestalde, Kontseiluak Arabako lurralde historikoan eta Trebiñuko enklabean eskola kirola garatzeko dirulaguntzen deialdia onartu du. Deialdiak 600.000 euroko aurrekontua du, hau da aurreko ekitaldian baino 1.000 euro gehiago. Aldi berean, Gobernu Kontseiluak Arabako lurralde historikoan eta Trebiñuko enklabean ondarea konserbatzeko eta zeharberritzeko esku hartzeak garatzeko dirulaguntzen deialdiaren ebazpena onartu du. Laguntzen zenbatekoa guztira 270.000 da 3 lerrotan banatuta. Eraikinak, elementu txikiak eta ermitak. Halaber, Arabako Foru Aldundiak bere jabetzako etxebizitza bat lagako dio Bastidako udalari alokairu sozialera bideratzeko. Foru erakundeak 5 urteko lagapen epea adostu du Bastidako udalarekin eta epe hori iraupen bereko beste aldi baterako luza daiteke. Era berean, Kontseiluak 280.000 euroko ekarpena onartu du Arabako larrialdi funtserako, garapen bidean dauden herrialdetako larrialdi egoeretako laguntza eskaeri erantzuteko. Partida horri 95.000 euro gehitu zaizkio ekitaldi honetan. Beste arlo batean, Kontseiluak Gasteizko udalarekin eta Arabako parke teknologikorekin hitzarmena sinatzea onartu du, teknologia parkerako garraio zerbitzua finantzatzeko. Eta azkenik, eta Kontseiluaren gaiez aparte, Arabako Foru Aldundiak foru agindu bat onartu du, Arabako lurralde historiko osoan espazio irekietan sua piztea debekatzeko. Baso zutearen arrisku oso handia edo muturreko aurreikusten delako. Debekoak berariaz barne hartzen ditu, San Joan zuak, baita barbakoak eta beste dozein zugar edo errekuntza mota ere espazio irekietan.